Zabaltzi apurbet burue eta beste gauze desberdin batzuk ezagutzi. Mantenerte conectado a la vida, desde otros puntos de vista más abiertos. Mundu ezberdinek imaginetiez aparte, pentsakera kritikoa sortzeko aukera hori. Urduri nauenien bela zaitu jendozte. Niretzako da, nire denpora pasarik gustokoena da irakurtzea. Gauza barrizek ikusten batezen, intenta itzen dut nik eitzen hori. Lagun barriak egin da honena. Lagun barrizek intentetan testopetan. Darte la posibilidad de viajar de una forma muy personalizada. Es tener una obra de teatro en tus manos, es tener los sueños en tus manos, es tener la naturaleza. Asko hitz egiten da matasuna Si por un solo segundo habías pensado que un viaje fuera en 4 lágrimas, Zesaiak zeharkatu nahiko nituzke ametxetan. Ezagutza guztia konzentratzen dauen espazio bat. yo creo que una biblioteca es un refugio. Nire umeantzako liburutegi etorti da abentura bat. Eta aparte liburuek bebaideko pelikulak, gero umientzat bebai dauleku bajolasteko. Desde que entras ya hay una energía especial que tienen las bibliotecas. Espanator faltan botaten dut. Pasetan asemendik aurreta eta petzo, zema denporan azela etorri ez? Edo zema denpora ez dutela hartu liburu bat, ez da? Te da conocimientos, te da amistades, te da profundidad. Liburutegi publikoak egiten daben lan izugarri bet. Dala, gu daukagun guztion espiritu kritikoa irakurtzen asko lantzen dozule. Api, Apa, txartela bekoso? bale, eskerrik asko. Liburutegiak asko teknologizatu dire, asko. Gu dekogu katalogo amankomun bat. Liburutegi guztiena. Orduen zu behar badozu edo gure badozu hemen ez lauen libururen bat edo pelikularen bat sare horren bitartez eskatzen dugu beste liburutegi batera eta astero egoten daulako liburutegi guztien arteko trasbase bat. Niretzako liburutegi publiko bat izen bier da, erraminta bat errazteko herriko jentieri alor desberdinek deskubri duteko, zure gustoan arabera doan liburu hori topetako pentsakera kritikoa sortzeko aukera hori. Gaur egun liburutegi publikoak bestera batekoak dire. Lagunekin topetako, berbetan egoteko, lan bat egiteko, ordenagailuen ez dakizer egiteko, sozializatzeko espazio bat beba da. Gizarteantzako zabalik dauena. Herritarren neurrirakoa, Gernikako herritarrek behar daben liburutegi bat izen behar da. Carlitosen osabaketan eskamutiek zutxuki defendatzen zuten jolas parkea. Guraso gehienek ordea kontsejoaren laguntzarik gabe.